Joseba, antropologian doktorea, idazlea, pentsalaria, ikerlaria, bizitza erdia baino gehiago, ia bizitza osoa, Amerikako Estatu Batuetan, emana, bueltan, Euskal Herrira. Bai, 40 bat urte egin ditut kanpoan. Orain 5 urte etorri nintzen, masterekin, da hemen bizigera, Getarian. Renoko Euskal ikasketen zentroan, lanien 3 hamarkadatik gora, bertako zuzendari bai, urte batzutan? Bai, izan 15 urte. Lekua, izen handikoa, entxutetsua, ikerketa asko egindakoa, basan bilatzen zana, liburu honen enkargoa egin zizutenien kanpoko begirada hori, baina bertako baten begirada, gaur egungo Euskal Herriari buruz. Hori da, Jorge Jimenez etorri nintzanean, ez nakien zer egin behar nuan, zertaz idatzi, hortik nire inpaseak. Eta berarekin joan nintzen kafe bat hartzera Donostira, eta bera sugeritu zidan, zergatik ez dek ematen Euskal Herriaren eta Euskal Kulturaz kanpoko ikuspegi bat, eta ondo iruditu zitzaidan, porque han egon naizenean ere nire egiteko bat izan da Euskal mundua akademia globalagoari traduzitu izan dezagun, ez? Ze moduzko Euskal Herria? Topatu duzu, horrenbeste urte eta gero? Egia esan, eta pixka bat tabua da, ondo hitz egitea gure Euskal Herriaz, baina Euskal Herri oso atsegina aurkitu dut. Euskararen egoera asko hobean niretzako, bai hezkuntza aldetik, bai gizartean. Euskara bera askoz malguagoa, aberatsagoa, eta gero, eta ondorengo gizarte honetan, ni askoz lasaiago sentitzen naiz, gustorago, gure bizitza nivela oso da ona, eta geu ere aldatzen ari gera, eta orduan sujeto desberdin hauekin, nik arkitu dut, eta klaro, kontuan hartu Ameriketatik etorriaz, hango trumpistan hartarekin konparatuaz, hau da, gizarte bat, askoz gozoagoa, solidariagoa, oso gustora arkitzen naiz, baina, inpasearen formula, baina euskerak arazoa ditu, beste 1000 arazo ditugu, prekaridadea, etxe bizitzak, osakidetzak, konparatu Amerikarakin, ez? Baina, oso gizarte atsegin arkitu denik, ezin atseginago agia esan. Kontraesan noiei buruz hitz egingo dugu, eta inpasa deituko diogu erradiografia zabala egingo dugu, gai ezberdinak hartuta, gai potoloak hartuta, hizkuntza aipatu duzu, generoari buruz hitz egingo dugu, politika, kultura, sortzelana, eta bar, etorkizuneko erronkak, inpasaren formula horrekin, hitz egingo dugu horri buruz bebai, kontraesan noiek ez da, ze gizaki moderno bihurtu garen, Getarian zauz. Bai, hau da, dira nere inpaseak dira, azteko, berrien inpase gara, baina nereak dira. Ze hizkuntzetan idatzi behar dut, porque han beti inglesez aritu naiz. Ze publiko daukan nik, han publiko gehien bat akademikoa. Zertaz idatzi behar dut, nere gaietaz, edo Getariako arrantzaleetaz, Getariako mundua. Erabakiak, eta nere astoratu, euskara berriro ikasi egin behar izan dut. Orain hogeita martuko euskaratik gaurkora, dago alako saltoa, eta neurri batean euskaldun izaten ere ikasi egin behar izan dut, eta hortarako inpasen eskola esaten dut nik, inpaseak behartzen zaitu ikuspegi aldatzera, jauzi bat egitera. Eta giro honetan, eta esan dugu, Getarian leku ezin hobean egongo gara gainera elkarrizketa egiten, txakolini beona, hemen? Txakolina mundiala dago hemengoa. Itzulera, orduen gozatzeko ondo bai? Gozamenezko Euskal Herria da, hemengo janerana, lagun artea, sobre todo. Lagun artean, amaituko dugu elkarrizketa bai? Lagun arte paregabea da, nire eginuan erabaki honena izan zen koruko arrantzale jubilatuen gana juntatzea, eta koruan abesten aztea, orduan dauzkat 20 gizon eta 20 emakume lagunak, niretzeko da hori gozamen handi bat. Zuerte handi bat. Eta lagun hartu horretan beste lagun bat ere gaituko zaigu, elkarrizketa amaitzeko. Nor gonbidatu duzu programara? Gorka berezi hartu. Alberdaniako Arizordien nikao, porque nire gauza garritaratzeko ausardia pixkat behar da. Orduan Jorge Hildagero bere semeak erabakizuan ateratzea, eta lan horretan Gorkak lagundu dit asko,
editatzen, aurkezten liburua eta bar, orduan zor asko diot berari. Zor asko diotan bezala, eta hori izan berra dukat, ona itzultzean, hemengo euskal idazleak, kazetariak, artistak egin duten lan aiztegigileak, nik zorra handia zor diet, porque euskera bizitu dute, beste zera bat eman diote, eta niretzeko da suerte bat itzultzea eta euskera hau aurkitzea. Baina zer da inpasea? Inpasea, pase eza, ez aurrera, ez atzerako blokeoa, ez hau, ez bestea. Nora ezean, erabaki ezineko lokagune edo itopuntuan egotea da. Joseba, hitzaurran esaten duzu Euskaldun Amerikanoa, zarala. Bai, han egon naiz, urte guzti horiek, orduan amerikanizatu egin ginean, eta hango hiritartasun hartu gendun, nik eta familia osoak, porque nire gaiak ere bat zira pixkat komplikatuak, terrorismoa eta kontraterrorismoa. Eta orduan horregontzan irailaren 11 ondorengo epoka oso larri bat, non danazan tabua. Orduan autodefensarako bada ere hiritar egin ginen. Bai. Orduan eta gero, nire semea Ameriketan dago, han jaio zan, eta nire alaba eta emazteak ere hiritartasuna hangoa daukate. Orduan, balantzaka bizi naiz bi egoeran artean, da gaur eguneko aberrazioa hau, Trumpekin eta bar, gaizki eramaten ari naiz, bai. Eta orduan jarraitzen dut urretik, porque hangoak ere hemen erazan egiten du, eta alako aldaketa bat dago paradigma guztian, kezkagarria dago arazoa. Guztiak noski, eragina dauka, eta testuingurua aldatu eginda sentsazioa guztiok, badator relazio zer, orain arte, ezagutzen ezkenuena, eta purtsu bat testuinguru horretan kokatuko dugu liburua be bai, Euskal Herrian, zaude esan dugu, ja Euskal Herrian bizitzen, eta aberriaren inpaseak liburuarekin apurtxuet, argazki egin gai ezberdinak hartuta, ze gertatzen ari den testuinguru honetan eta egoera momentu honetan. Bai, hau da, nik uste mendebaleko hegemonia hori kolokan jarri da, Txina, India, beste nahi. Eta orduan, beherakada horretan, Amerikak aukeratu du, hau, payaso, bulia, hau, eta berak nik uste gehiago bultzatuko du beherakada, baina mendebalekin batera Europa ere hor gaude, lehen ginean munduko jabeak, orain gero eta gutxiago, eta Europa bera ere bi gerra, bai gerra Ukrainiakoa, bai gerra komerziala gaude harrapatuta, eta konturatzen gera gero eta gehiago kolonia amerikano bat gerala. Eta orduan, tekstu inguru honetan, nik uste euskal portu baten gaude hemen, euskal portua, Euskal Herria dela gure espazioa, gure portua, eta hemengo erakundeak, hemengo gure komunitate politikoa, komunitate kulturala, euskara zentroan dagoela, defenditu behar dugu, indartu behar dugula, porque ino ez gaitu salbatuko, baina euskaldunok arma ona dauzkagu geure defentsarako, geralako komunitate identifikazio handikoa eta geure jatorriarekin konpromiso handia daukaguna, ez? Izan gara, euskaldunak, tradizio handiko herria gainera, eta, lehenda askoz inguratute, eta zer izan garan, ez da? Eta ze urrututik datorren hau dana, gara. Ja, baina ez gera lengoak. Hori da, izango gara, ez gera lengoak. Izango gara, ez gera lengoak aldat. Hau da, hori gertatzen da nere edadeakin, etortzen zera, 40 urte geroa nioaren bezala, zein euskaldun izatea tokatzen zat. Eta ez naiz lehengo euskalduna. Itzaldi bat eskatu zidaten Donostin, krisis kontemporanez, euskal sujetoaren krisia, nire krisia, nolako euskalduna izan behar dezu. Zerak, arestik zaukan esaldia ora oso egokia gure inpaseak laburbiltzeko, naizena, ez naizena. Euskalduneko geranak, ez geranak, izango geranak, geureari eusteko modu honena da aldatzea metamorfosia hori, baina gero horrek sortzen ditu hausturak, zalantzak, inpaseak. Egoera horretan gaude, baina nik ikusten dut egoera hori positiboa dela, behar genituela sujeto berria sortzeko eta ikasteko inpase hauetatik.
Ondoko liburua irakurtuko dena hemen, azkengo irakurleak talde hortan. Hauxe, Gizatasun arrantzale, orduan dugu Mikel Epaltzaren inguruan egin den liburua. Colin Renok idatzia du, frantsesez egin zen, Pêcheur d'homme izenekoa, eta Frantzia mailan arrakasta handia du, sari bat ere izan berria du, Mémoire de la mer deitua, eta zinez hori iran ginen Mikeli berriau eskualaz hori baita espadakoa duk. Eta horban itzultzazue, eta itzuli dugu hiru lagunen artean, lehenbizi iparraldeko batu batean eginen ginuela, eta azkenean adiz guzia batuan eman dugu, eta eskualtzaindiaren gomendio hainitz errespetatu, eta alere ez da ateratzen Mikelek nahiko zuena, erraten zuen, azkengo Lekeitioko eta Iruñako irakurle batek ulertzeko gizan. Eta gaia mamia arras interesgarria. Hain da figura erraldoia gure Mikel hor, apesa da, baina apesa arrantzalea eta abertzalea handia eta jendeari hurbil, ez da ari Elizarat erakartzen bezero gehiago, ez da bat ere oraiko apes horien hildotik ari. Jendeari hurbil, jendeen lanak, penak partekatu nahian, eta gizatasunaren ondotik ibilkida gizon hori. Liburu untan, eskuarazkoan, gainerat, eman diozkagu orrialde batzuk gehiago, egan nahi dut badirela Mikelen aitatxik egin taula batzu, bisigu arrantzarako, atun arrantzarako, marazki eta izen. Eta gero iztegi bat aberatsa eman dugu, eskuaratik frantseserat, gaztelerat, baina ere frantsesetik eskuararat, gazteleratik eskuararat. Liburu zinez aberatsa izanen da, hor irakurtuko duenak preziatuko du. Kapitulu ezberdinetan, adibide ezberdinak eta inpas ezberdinak, esaten gabiltzana zer da euskaldun izatea, hizkuntzari dagokionez, euskarari dagokionez, generoari dagokionez, bertsolaritza, gauza asko aipatuko dituzu. Joseba, nola antolatu hau guztia eta zergaitik aukeratu dituzun gaiak bebai? Bueno, lehenengo sujetuarekin hasi nintzen, hitzaldi hortarako, eta gero konturatu nintzen, euskaraz idazten hasi, eta niretzako euskarak irabazi duan aberastasuna, nik ez dut literatura eta berria, hau da, nik berriari zor diot nire euskara gaurkotzea, oso eskerturinago berriari. Baina bide batez, halako etxipenezko diskurso bat, niri txokante egin zaidana, alegia ez goaz aurrera, atzera goaz edo ez aurrera ez atzera gureak, eta orduan bai, baina hori aurrerapen handi irakurtzen dituzu hizkuntzalariak egundoko aurrerapenak zenbakietan, baina bide batez baita ere, eta orduan konturatzen zera zein gutxi informatuak gauden lege demolinguistiko horietaz. Eta azken batean dela borondatea sujetoaren motivazioarena dela. Zenbakiak esate baterako, euskarari dagozkionak eta hiztunei dagozkionak, zenbakiak hortxe daude, non fokua jartzen duzu, irakurketa bat egin daiteke edo ez, argita garbi egiten duzu zenbakiak eta xe egite duzu irakurketa hori bebai, eta ateratzen duzun ondoriotako bat oso baliogarria izan daitekena guretzat bebai, ze diagnostiko egiten dan zenbaki horiei buruz, horrela jokatuko dugula. Iruditzen zait pista batzuk daudela liburuan gaur egungo erantzunak ez daudelako, baina pista batzuk bai zer egin aurrera begira, ezta? Zure kanpoko begiradorrek usten duena? Zenbaki asko daude, baina laburbiltzeko segun nola zenbatzen dituzun euskaldunak, Patxi Bastarrikak eta egiten ditu zenbaki egin gedera 900.000 euskaldun petoak, bilingueak, euskera zerrezago euskera terdera, eta 900.000 eta beste 30.000 pasiboak, pentsatu. Baina egiten badizu beste analizia mota bat, Jurrebasok egiten duen adibidez, bilingue horiek euskera errezago egiten dutenak, 8 bakarri, 212.000. Orduan, 212.000 gera, ala 900.000. Eta biak dira niretzako fikzio batzuk. Biak dira modelo bat bezala zeuk zer insistitu nahi dezun bat edo bestea. Baina
hortik guk datua dauzkagu baikorrak izateko eta oso kritikoak izateko, eta goera ezin daukatu larrialdi minorizazio larrian gaudela ezin daukatu, baina ikusirik 40 urte hauek, ni 40 urte Bilboan ibiltzen euskara, eske aurrerapena da, baita ere harrigarria da. Orduan, ze komeni zaigu, por supuesto, konplazentzia zaigu komeni, baina nik oso peligroso ikusten dut etxipeneko zera hori, porque arriskua dauka profesia, autokumplitzen dan profesia bat bihurtzea. Autokumplitzen dan profesia hori da, zuk egoera bat definitzen dezunean modu batera realidade bihurtzen da. Ejemplo klasikoa da, banketxe bat normalari da, norbaitek zurrumurrua zabaltzen du bankarrotara doala. Orduan bezero dana joaten dira beren diruak ateratzera, eta bankarrota provokatzen duzu. Lehen faltsua zana egia bihurtzen da. Autoprofesia hori da kasu klasiko bat. Eta nik uste Euskaldun gaietan ere artista gera autosabotajian. Eta autosabotajia hori da niretzeko hainbeste gauza aurrera egin danean, zatea dana egiteko dago, ez dugu ezer aurreratu, nola ez, ikaragarri aurreratu da. Gure hiztegigilea, gure idazleak, artistak, kazetariak, aurreneko kazetaritza, imaginazina zan orain 40 urte. Eta orduan nik hor autodefinizio kontrako hiek peligroa ikusten dut, horrek ez du esan nahi konplazentzian, ez du esan nahi ez garala kosten dezan behar minorizazio larrian gaudela. Esan duzu, zeuretik abiatuta eta hizkuntzarekin hasieran kezka horiek gero aurrera egiten dugu, zeure belaunaldia esate baterako. Sujeto iraultzaileak deitzen diozu, eta naufragoak. Bestalde, dinot, hemen txalupan egonda naufragioari buruz hitz egin beharko dugu. Inevitablea da, hemengo metafora naufragioarena, nire obsesio badagoaren Getarian, eta nire lagunak espertuta dauzka, porque naufragio historiak entzun nahi ditut. Hau da, gure belaunaldia begiratzen diogu, eta nik marko luzea jartzen dut 40 urtekoa, badaki luzea dela, baina esko hori tokatzen zen, kanpotik etorri naiz. Eta nire belaunaldia begiratzen diot, zer izan gera, izan da porrot bat, edo izan da iraultza bat. Eta gauza askotan gure ametsa porrot egin dute. Eta Gramscik esaten duena porrotatik ikasi behar dugu gehiena, hori hala da. Baina bestalde gure porrotak bere kontekstua izan dute, eta nik horretaz asko idatzi izan dut, eta pixka bat tragedio ameriko bat antzekoak izan dira. Batek errua egiten du, baina halako egoeran, zuk ulertzen dezu zeuk erantzeko errua egingo zendula egoera horretan. Orduan nik geure belaunaldiari begiratzean ikuspegi eduki genezake erreaktiboa zen, hau da dana okerra egon zen, dana ekibokazio handi bat izan zen. Niretzako hori ere ez da. Edo eduki dezakegu ikuspegi berregile bat, bai, ekibokazioak egon ginean, erruak egin genitun, baina antzagoen espiritua, askatasunaren, euskalduntzen alde, arek bizire jarraitzen du, orduan egokitzen da egoera bat kritikoa beste egoera batera. Orduan nik gure belaunaldiari ere positibo begiratzen diot, eta gure belaunaldiak egin duana hizkuntzarekin, politikan, zeran, erakunde berriak sortzen, niretzako zera handia. Naufragoa ginen Bilbon orain 40 urte, euskara zuloa zijoan. Itzegoen kazetaritza bat, itzegoen eskola bat, unibertsitateko kurso bakar bat. Naufragio aretatik itzuli gera, eta niretzako metafora polita daga, jak itxasontzian gauden, ni etxek esaten zuena, beretzako zoriona, bere zoriona zara naufragoarena. Naufragoa justu bizirik gertetzen du, tortzen da portura, eta lur lehorrean jartzen ditu bere oinak, bizitza ez da inoiz hainedera. Nik uste euskaldunok sorte hori daukagula, bizirik gerten du euskerak, eta positibotasun hori izan behar du gure motibatzaile oinarrizkoa. Azkenaldian Brandon Sandersonen Ekaitzen artxiboa liburusaga irakurtzen ibili naiz, eta Salandabar pertsonaiarekin maitemindu naiz. Bera neska gazte bat da, ez diona beldurrik mundu arriskutsu batean bidaiatzeari, margolaria eta ikerlaria da, eta, esango nuke bere historiak ekartzen dirala pixka bat gogora Aizto Beltzan kontatzen dudana. Ze bere identitatea ere anitza da, zatituta dago,
eta momentu batean, edo liburuetan zehar, iluntasunean murgildu beharko da, eta bertan aurkituko duena izanen da bere indar propioa eta botere izugarri bat. Gaston Baselarren liburu guztietan egin ditut azpimarra asko betidanik. Hemen ere elkartzen dira filosofo baten apur bat argitasun hori, eta bestetik bere ikertzen duen gaia da irudi poetikoen jatorria eta abar. Orduan elkartzen dira hor pentsalaria eta poeta eta abar, eta oso liburu iradokitzailea dira, eta hau ekarri dut, La tierra y las ensoñaciones del reposo, baditu beste bost edo sei edutut euskeraz ez, baina gazteleraz badaude, eta oso liburu potentea dira niretzako. Garazia Arrularen Lurraz beste, adibidez. Ipuin liburu on bat irakurtzeko itsasertza beti delako tokia proposa. Hasieran, Jainkoak zeru lurrak egin zituen. Lehorrari lur eman zion izen, eta ur multzoari itsaso. Orain, itsaso horri begira daude, zaharra, tartekoa eta gaztea. Gorka, ze moduz? Ondo. Editore lanetan, Alberdanean saiakera hau eskuartetik pasatuta, zen luju. Bai, esan bai. Ja aurretik pixkat edizio plana eta adostean esan ziatenean ze liburu zeuden aukeran, zuzen egon nuen honen bila, ez da egunero eukitzen aukera Josebaren liburu bat editatzeko, eta plazer bat izan da esan. Bai. Gero augustuen arabera izango da, baina esaten gabiltza argazki zabal bati erreparatuko diogu, liburuari dagokionez, eta bakoitzak fokua jarriko du lekuren baten, baina ze irakurketa erraz ez dugu izango, oso sakona dalako, baina iruditzen zait badala liburuaren balioa ze adin joan gaitezken aurrera, eta ze ondo orraztuta dauen editoreari dagokionez, agian loreak izango dira, zeuretzate bai? Nire lana honetan beti bigarren mailako aktorearena da, ez? Ez baina egia nik ere sensazio bera izan nuela, hau da, Josebak liburu honetan erabiltzen duen aparato teoriko guztia zein den kontuan edukita, gero ze modu ulerterrazean ematen dituen kasuko irakurketak, interpretazioak, analisiak, ikusten da hor atzean ze ibilbide dagoen, ze irakurketa eta ze mamituta zegoen material hori guztia idazten hasi aurretik, ez? Eta alde horretatik, edizio lana oso erraza izan da. Ze moduzko elkarlana izan da, Joseba? Gorka asko lagundu dit, bai, izenburuakin da, konfiantza eman zidan, porque idazten dezu, eta ni bezalako dinosaurio bat entzako seguru dotia, kosta egiten da, zer idazten dugunak, zer ulergarri dan, ze balio duan, eta Gorkak konfiantza handia eman zidan. Hasierako izenburu horretan kulturritza be agertzen zelako, eta portxubet, kazetariak izan dugu, euskal kazetariak eta kultura asko jorratu dugunak gainera, antropologo baten ikuspegitik kultura bestelakoa da. Kultura da nire nozioa nagusia, baina Gorkak ondo esan zidan, hau kultura, eta gero aberria, eta neukere aberriaren titulori neukan hasiera baten, eta berari hobeto iruditu zitzaio, onda posienago. Editore baten zereginare bada, igual azken momentuko zalantza hauetan, bizkati egilea bere hasierako apustu horretan berrestea, eta nik uste dut hobeto gelditu zela titulu honekin, ez da. Esaten gabiltz, kultura osotasunean hartzen dugu ikerrai moduan, kultura, gaur egun garena ulertzeko, azpi aldagai guztiekin, hori da osotasun horretan ulertzen da kultura antropologian, bai? Antropologa zerala esan didazu, antropologian beti talde, sistema homogeneoak, osoak, baina kasu honetan baita ere, eta bizigeran mundu honetan, hausturak, arrakalak, inpaseak dira osotasun hori azaltzeko beste modu bat negatiboki. Hauek arrakala daude eta kultura bat transmititzen dugunean, transmititzen ditugu baita ere arrakala horiek, inpase horiek. Generoen inguruko adibidez. Bai. Betiko tradizioko gure genero rolak begira nola hautsi zidan alarde zerarekin, hori bezala beste gauza asko, ez? Zeke inpaseak transmititzen ditugu baita ere. Inpase horiek gune deseroso, deitu diezuzuk, Gorka aurkezpenien, Sare Baterako liburuen aurkezpenien, inpase horietatik aurreratzera
era batera edo bestera aurrera goazelako eta zeo zer aterako delako, aukera moduan, argitasun printzak ere sartu daitezke arrakaloietatik. Hori da mezua apurbet. Bai, nik uste oso liburu dialektikoa dela zentzu horretan, ez? Bueno, zerri eutxi nahi diogun, zer aldatzeko pres gauden, noraino iritsi gaitezken aldaketan, ze tensio sortzen diren gizartean, aldaketa prozesu horien erdian, ezakit, nik alardeen aipatu zu eta nahiko gertutik bizi dudan kontu bat da, eta nabarmen ikusten da hori, ez? Batzuek nola, tradizio bati eutxi beharrez behar bada, beste gauza asko urtetan utzi dituzten bazterrera, ez? Eta nola aldiz, pixkanaka eta urteekin ikusten den hor beste subjektu batzuk sortzen direla, eta egoera bera aldatzen dela, aldaketa horrek daukan indarragatik beragatik, ez? Eta nik esango nuke liburuan aipatzen diren inpase askotan ere, denborarekin ikusiko dugu, baina irtenbidea hortik joango dela, ez? Orain gaude behar bada, lehen Gramsci aipatu duzu, Gramscik aipatzen zituen argilun momentu horietako batean. Baina, era berean nik optimista izan nahiko nuke, eta hori da liburuan asko eskertu dudan gauza bat. Behar bada, ez dakit, begirada oxigenatuago bat ekarri diozula gure historia honi, ez? Eta askotan, gure burutik ateratzeare kosta egiten zaigu, eta liburu hau oso proposa da hortarako, esateko. Gramsci zioen baita ere, zaharra hiltzen ari da eta berria jaio ezinik. Eta gero argiaren hau da Leonard Cohenen himno famosua, ez? Gauza guztian dago arrakala, hoien zehar zertzen da argia. Liburutegia noski pixka bat barraskilloaren kuskoa bezalakoa da, ez? Eramaten duzu zurekin batera, zoazen tokietara, eta orduan liburutegia osatuz joan naiz haurtzaroan, gero batez ere nerabezaroan, eta burasoen etxan neukan nire gela osoa liburuz betea. Gero joan nintzen ikasketak egitera eta liburu batzuek jarraitu ninduten, beste batzuk gehitu ziren, eta gero bizi izan naizen etxe bakoitzean, eraman izan dut nirekin batera liburutegia. Eta azken aldaera edo izan da, ona etortzen azkainera, eta liburu gehi egin dituen. Gehi egin dituen ze aukera bat egin nuen, emaztearekin adostua, noski, eta zen ez genuela bete nahi etxea ere gehiegi. Eta orduan, erabaki genuen egitea biblioteka selektibo bat. Ze libururik gabeko etxe bat irudika ezina da niretzat eta guztiz deprimigarria. Orduan, noski liburuz inguraturik bizi nahi dut, baina aldi berean etxea gehiegi bete gabe. Neguko argiak, Irati Elorrietarena. Gustatzen zaidana da nola harrapatzen duen garaiaren zerbait, belaunaldi baten zerbait, eta hori guztia ematen du erakustaldirik egiteko borondaterik gabe, ez da epatatu nahi duen liburu bat, lasai kontatu behar duena, eta izugarrizko aberastasunarekin, halako erritmo nahiko lasai batean, geldoan, baina betetzen zaituen liburu bat da, egiazkoa den liburu bat da, eta asko elikatu nahu, asko. Nire autore kutxunetakoa bihurtu da azken urteotan Marguerite Yourcenar, eta bereziki bere bigarren obra handia, bi ditu oso famatuak, Adrianoren memoriak, zoragarria, baina nik irakurri dudan bigarrena oraindik gehiago gustatu zait, da L'œuvre au noir, eleberri oso berezia da, oso berezia, kontatzen duena 16. mendeko pertsonaia pare baten ibilbidea eta bereziki batena, Zenon deitzen dena eta alkimista dena, eta 16. mendearen unibertso ideologiko, fisiko
mental guztia lortzen du guri helaraztea manera txundigarri batean. Harrigarria da nola 78an idatzi zen, eta gaur egungo gai, kezka eta askorekin bat egiten duen, hori, 60 urteko aurrerapena balu bezala, da liburu bat harrigarria, txundigarria, hori alde batetik. Eta gero bigarrena, ez dauka zerikusirik, eta da saiakera nahiko labur bat, orain dela 2 urte edo atera dena, Frantzian, psikoanalista batek, ez dena bereziki ezaguna ere, Marc Alizar, idatzi du eta deitzen da Dark Tintin. Arakatzen du obra guztia eta psikoanalisiaren tresna kontzeptualak baliatuz, saiatzen da argitan jartzen obraren giltzarri sekretua edo, eta zerikusia dauka Hergé egilearen haurtzaroko trauma batekin. Eta hori azken aldion liburu asko irakurtzen ari naiz telefonoan, eta ordan batzuk hor daudenak fisikoki ditut gau maitxoan eta momentu hauetan horiekin nabil, eta beste batzuk telefonoan irakurtzen ditut, zenik badut ohitura bizpahiru liburu aldi berean irakurtzeko, betidanik izan dut ohitura hori, eta azken aldion adibidez Jortzenajena hemen irakurri nuen telefonoan, edo Pello Lizarralderen Argiantza, nire azken aldietako baita ere irakurketa kutxunetako bat, izugarri gustatu zitzaidana. Une honetan, ari naiz irakurtzen euskarazko bi eleberri bat, eta ipuin liburu bat. Eleberria da han ikus daiteken Amaiur Reperren Haize Beltza. Amaiur Reper iparraldean azken urte hauetan agertu den idazle gazte bat da, eta bigarren liburua du. Orain hasi berri naiz, eta oraindik ez dakit, baina behintzat gogo handiarekin irakurriko dut. Eta gero komiki bat irakurtzen ari naiz baita ere, Riat Satufena, siriarra da, jatorriz, erdi siriarra, erdi bretoia, ze bere ama bretoia da, eta bizipen oso bereziak izan zituen, ze bere aitak Siriara eraman zituen, Libiara ere, urte batzuk han pasa zituen haurtzaroan, eta gero bere aitak momentu batean anaietako bat bahitu zuen, eta 21 urte pasa zituen anaia horrek Sirian aitarekin preso, hasi da kontatzen anaiaren bizipenak. Eta hori da hasi naizena irakurtzen, eta esan bikaina da. Eta azkenik, aspalditik neukan gogoa irakurtzeko hemengo autore baten liburua, jatorri errusiarrekoa da autorea, organista da, eta musikaz pasionatua, eta idatzi du liburu bat Maurice Rabelen harremanei buruz euskal munduarekin. Eta gero telefonoan aldi berean ari naiz irakurtzen Uxue Alberdiren azken ipuin liburua Hetero, eta orain hasi naiz, lehen ipuina irakurri dut egun hauetan, eta oso gustora nabil horrekin. Ze terminona guretzat, zenbat urte gauzen, bardinari buruz hitz egiten, berbetan, eztabaidatzen bai, baina gero bardinari buruz ari gara. Bakoitza bere lekutik, inpasea zederra bai iruditzen zait, elkar topatzeko leku bat izateko, hemetik aurrera iruditzen zait asko erabiliko dudan hitza izango dela, elkar toki bat eskaintzen duelako, Gorkantzat hori galdera, eta Josebari nola bururatu zaizu berba hori, inpasaren ideia zala egokiena, honi guztiari, izendapen bat emoteko. Beti izan dut gogokoa, lotura bikoitzaren nozioa hau, zaudela errepatuta komunikabideetan, eguneroko arazoetan, eguneroko harremanetan, orduan nola zabaldu gaur eguneroko zerara, alegia antagonismotik gertetzen dezunean, zer tokatzen zaigu orduan egin zitzaidan, asko erabili izan dedan nozioa izan da hori. Aplikatu izan diot nozioa hau beste gauzari ere, jolasari eta beste nozioari.
inpaseak, bi gauzak. Bertsolaria inpase baten aurrean aurkitzen da normalean. Irtenbide bat bilatu behar du. Eta edozein artista, edozein ekintza beti zaude ezintasun batean, nahi eta ezintasun batean. Artistak berez, beketek esaten zuena, berez beti frakasatu egiten du. Ezin dualako lortu nahi duela, orduan inpase horretan, edo gelditzen zera paralizatua, eta patologizatu egiten zera, edo eman berdezu jauzi bat, como sea, eta jauzi horren ondoren zaude beste toki baten. Baina egotea hor, arkitzea erdigune horretan, hori da niretzeko importantea, eta hor arkitzen gara, gauza askotan. Baina, uste interesgarria dela pentsatzea hor aurkitu behar dugula ere bai. Eta ez bizitzea inpase egoera hori, bueno, ez dakit, estresetik, baizik eta, bueno, izan da dela autopagune bat. Eskola bate badala, eskola bat. Bai, hori da. Eta, bueno, eta topagune bat ere, leku desberdinetatik inpase horretara iritsi den jendeak, eztabaidatu dezan, baina eztabaidatu ezakit, hori da liburutik gustatu zaidan beste kontu bat. Uste dut askotan gure eztabaidak bukatzen direla oso modu zakarrean, eta uste dut liburu honek planteatzen dituen eztabaidak, ez direla termino horietan planteatzen, badirela, ez dakit, ate bat irekita uzten dutena beti hitz egiten jarraitzeko, ez? Eta uste dut hori urte askoan falta izan zaigula, eta, bueno, behar bada momentua, ez? Agian sasoia esan orain bebai, dinot, zauriek ere eskatzen dutelako, denpora, oskola egiteko, aurrera begira honelako liburu beti idazten duen autoreari, ondoan izan da galdetzen diogulako, soluzio magikoak nahi ditugu, eta irtenbideak, baikorra zara? Joseba Zulaika, baikorra zara? Aurrera begira aberriaren inpaseak begi aurrean izan da? Nola ez naiz baikorra izango ez. Hau da, esaten dizut, 40 urte hauetan euskerak egin duan aurrerapena. Esaten dugu, 40, baina azkeneko 10 urte hauetan zer, geldiune bat, baina kontuan eduki behar dugu dagoela emigrazioa, 10 igo da hamarkada honetan. Izugarri da hori. Orduan, berdina ustea ere ez da atzera joatea agian. Inpase handiak hauek, gizartearenak, demografia, emigrazioa, turismoa, prekaridadea, kapitalismoan inguruko zer hauek, kambio klimatikoa da bat, hor daude inpase handiak. Eta hor daude, baina nik uste euskaldunek inoiz baino baliabide gehiago ditugu, esperientzia gehiago daukagu, konozimendu gehiago daukagu, eta orduan ni naiz baikor, eske izan beharra dago, bestela gurak egin du. Itxas ontziratua gaude, Paskalek zioena, edo salbatzen gera, edo ondoratzen gera, sinistu gara, apustu egin beharra daukagu. Udan apustua, gure belaunaldiak asko zegoera txarragoan, frankismoan egin zuen apustua, nolako apustua, ze apustu. Gauza asko gaizki gerten zutela ados, baina ze apustu, gaur egunean ez dugu berdin borondatea ausardia eukiko jarraitzeko, nolaz baikor izan behar da. Abertzaletasuna, langileen borroka eta zapalkuntza etxean eta herrian ezagutu zituen Pasaitar Trintxerpetuaren biografia. Herriaren askapena helburu izan zuen gizonarena. Haren lanaz eta obraz, aritu ziren idazle, aditu, itzultzaile eta adiskideen hitzaldiak jasotzen ditu liburuak. Lertxundiren omenez antolatu 2023ko udako ikastaroaren karietara. Tradiziotik datozen 24 ipuin aukeratu eta bere estilora egokitu ditu egileak. Aurrei, bozgoraz eta patxadaz irakurriak izan daitezen. Mundu nahasi baten bizigera, eta ekaitzak eta galernaz betea, hemen portu baten gaude, Getarian, Euskaldunentzat, Euskal Herria azkematien da gure portua, horrek izan nahi du, gure komunitate politikoa defendatu behar degula, eta gure komunitate kulturala euskera erdigunean dagoela. Honek erronka asko ematen dizkigu, baina gure posibilitatea, gure ahalmenak, gure esperientzia ere inoiz baina handiagoak dira, eta nik uste baikortasuna degula beharrezko. Izan ditugu gure naufragioak, baina naufragoak, bere oinak arroka gainean eta lurrean jartzen dituenean orduentxe da bere sortea benetakoa. Nik uste euskaldunok
sorte hori daukagula une honetan, gure beste naufragiotik irten ondoren, eta Gabriel Arestiren oroitzapena etortze zen eri orain 50 urteko Bilbo hartatik, berak nola ikuste zuen euskaldunintzako etorkizun berria, nik uste behar degula Arestiren iragarpen baikor hori eta naufragoaren sortea, geurekin izatea, eta ni horrekin gelditzen naiz.